Egia erran muskildienetako entsegi bat izan zen. Guai arte, hasteko dialaguti bertxotan hasi nizala, badi hiuzpala urte. Eta plazetan zer ibiliniz lau bostaldiz eta habuenak sibeuan, bat suskunen, eskerrak beraz suskundarek. Eta lehentzen nintzen egiazki hola plaza batetan kantan aitzen, lehiaen pezi hoi ukeitez bizkar gainin. Eta kontent izaniz bereziki, ez jakutsi dudan mailaz alde batetik, zenta normalki bertso eskolan uste dut txarrago nizala. Eta bestalde jakin behitut kudeatzen tentsione hoi, ez peniz atzamanik izan, eta kauzitu behitut konzentratuik egoitia hatxarretik finitzila. Eta hortaz gain, erran nintzadanik, mena errepikatzen dit, publikoa esker uste dit kauzitu dudala sentsazio horrekin elkitzea. Zentako bestek ez diek kantatzen ben euskalkian, nik hoi ebai nahi nuke galtatu, zenta ikusten delaik Bizkaiako txapelketan nula bertsolaiek indar egin dien garai batez Bizkaitar kantatzeko. Gia da batua zela nausitzen jorartino eta udu izait, oker espaniz, Unai Iturriaga Igor Elortza eta hoiek lan bat egin zela Bizkaitarrez kantatzeko, nik lan bat egin beharko dit egin batez behar bada batuaz kantatzeko. Egia erran bertso eskolan batuaz hasi nintzen, bena emeki hartu nintzen nahiz eta batua behar bada sibotarra beno hobeki menpeatu, ikastolan ebili behiniz eta beste. Nik ez nien ikustenen ebuia adibidez Barkoseko ostatian batuaz kantatzen, eta hargatik lantu nien sibotarra, eta guai sibotarra dut lantuik, ordin sibotarra zainiz. Hasteko behar bada bertsolai bakarraniz txapelketa jarraitzen jenentako, geho bestaz besta ibilten jenentako, eta bertso eskolan ibilten jenentako ebai badakie badela besteik. Ez dena ausartzen behar bada urratxorren emaitea, bada besteik eta enetako balio handikuak. Geho sibeuan zer baden, kantoi guziak nik hartzen ditut bertsoak balia bezala. Ez dia improvisatuik, bena hunda referentzia bezala kantoi hoien ukeitia. Ez delaik koblakaiik edo ez delaik bertsolaiik. Eta bada hizkuntzan jabilteko manea hoi, bertsoetan badena, bada sibeuan eginoz ikusten dena, zenta kantoia bizi da, badu indar handia sibeuan. Eta nik hoi hartzen ditut bertsoak balia bezala, geho badakit ez dela. Improvisaketan uste dut balitzatekila lan bat jamaiteko sibeuan. Eta egiten nahi da lan hoi, San Alkat eta Ramontxo Kristi bilten dira bertso eskoletan. Eta badakit gue ondotik egiten dela gazte zunbait guti, mena indarrez. Eta emeki eginen du bidia bertso laritzak edo koblakaritzak ez dakit nola deitzi behar den. Bai, geho sibeuak diana errandikan bezala, tipi dela, lurralde tipi bat dela. Eta behar bada haboa gehian diela, habo ikusten dela, kulturai den lotzeko manea hoi. Geho egia da jale proportzioak handiago balia ebai kulturalki azkar ditzatekila. Geho hoi esplikatzen ez dakit, zenta ez dut ikusten kanpotik, ez dut ikusten antropologo bat bezala edo beste. Ni barnen biziniz, pastola bizitu dut, maskada bizitu dut, eta enetako da zerbait berez duana. Da zerbait ziklo bat bezala beti errepikatzen dena, aktoreak kanbiatzen dira, bena da zerbait ni bereziki sibeotar sentiarazi nahiana. Nik aitetamak bizkaitarrak ditut eta eniz beti ikusik izan sibeotar pur bat bezala, erraiten den bezala, bena maskada eta pastola eta beste sorkuntza mota ezberdin guziak, zenta beti bi hoik aipatzen dira, bena bada sorkuntza hanitz. Hoiek laguntzen gitie herrian sartzen, zenta beste sektoretan behar da dinamika gutiago da ez gira lantegietan alkar ezagutzen, hoi lantegi guti bada sibeuan. Eta asteundarrez, badelaik holako ekimen kultural bat, ez dakit nola esplikatu, ez dakit zentako den, bena badakit zer eragiten dian, eta da sibeotarren arteko lotua bat eta integratzeko manea bat, bai.
Txapelketa juntan hasteko ez usteko handi bat hartu dut eta enia da, finalerdian enebuian ikustia. Ez nin uste eta ez dut uste gogo handike bainanik, nik nahi nintzaio bat egin ikusi zer zen eta hortik aintzina txapelketa jarraiki aintzinekoa bezala, soegile gisa. Hoi lehen ez ustekoa, geho bestia ebai, nik uste nin lehia azkarrago zela bertsolaien hartin, eta heben lagaldean izan da txenperen edo saioetaik landa edo saioak aintzin, ikusi dit zela talde giro bat, nik ez nina ezagutzen, nik ez kazetalai gisa jarraiki dut txapelketa bat edo beste, mena bertsolai gisa sentitzen da sustengia, bereziki ni bezalako hasi berri batentako, sentitzen dut bestiak ez dela horren ekuntre haitzeko, ene izogatzeko, bena bai laguntzeko eta hanitz aldiz ebai, bereziki adiskide ditudanekin, sumai edo eneritz bezala, esplikatzeko ebai, ben esperientziatik beha holkizun baita emaiteko eta hoi pozgarri da, zenta ni luzaz mintzaten iz txapelketa enkuntre eta egia da bizitzen delaik, ez dela beste munduko lehia edo gerla bat. Bon, be amets bazter utziko dut, zenta amets beti maitatu dut eta beti ikusi dut. Maitatu ikustia, be aipatu ditudan bilagin hoik, eneritz eta sumai, enetako puntako edo goi mailako bertsolaiak dela ikustia edo bilhakatu dela, eta plazer egiten deit, bai hek eta bai beste zunbait ikustez, ebe ikustiak urtetako lanak zer ikarten ahaldin, ze gozamen hartzen ahalden, hola teknika lantzen delaik, eta gogoa emaiten deit enie bai jarraikitzeko lan egiten. Mixelaire ikusi izan dut, saio zunbaitetan, eta plazera hartzen dut, ez da usi guai holako bertsolaien ikusteko pada, eta gogo handiaikin nahiko niz haikin, sekulan zozketak hala delibiatzen badea. Miren azken aldian ez dut hainbeste ikusi ala entzun bertsoetan, bena badakit gaztetik edo gaztedanik maila huna badila, eta uste dut forman den egunetan ekarten ahaldila ideien aldetik freskotarzin handia eta nik gustiko dudan bertso mota bat. Simun gaizaguti janen dut guti ezagutzen behitut, muskildin alkarrikin kantatu ginen, bena kanta nahi gelaik ez gehiago hartzen sobea bestia zer egiten nahi den. Eta zer egan, adin hortan finalerdian balin bada befrogak egin dutila eta aintzin asundadin. Sustraiko lina, amets bezala ezagutzen dugun bertsolai bat. Behar bada azken aldian habo maitatu dut ez dagitzentako edo nin izan kanbiatu edo hain bertso egiteko manea, bena hanitz maite dut nula zirikatzaile den, nula kakana hasle bilhakatzen ahalen ofizio batetan, eta finezia eta dotorezia guziaikin, eta haikine bai bergaiza zozketak halan nahi badu plazer handi zaiko niz. Patxi iriart behar da habo ezagutzen dit, Simun Kazebon edo adin hortako bertsolaiak beno. Patxi iriart zintzoki jaiteko, maite dut hola berdin, zirikatzaile izan dadin eta beste, bena behar bada enetako, ene guztiko, nuztenka hurrinegi juiten da. Nula ez aipa muskildiko azken agurra sibiotik behar zila lapurdi adjun oksigenatzera. Zer egan, humoreak bat dutu mugak ebai eta enetako hor dekalatuk zen. Etzen errespetu eskasa miniat izan zen eta maite dut, humorea, maite dut bestiloa ez delaik horta lehatzen. Jun, izanen da sustraiko lina, miren artetxe, izanen dia bertsolai hunak, eta ezagutzen ez duzien bat, zien aintzin indena. Egun huna balin badu behar da tranquil kantatuko dina, eta kontziente izatez huts hanitz egiten dutila, bena zer egan jin sustengatzea, jin hasi berri baten sustengatzea.